mendipunta horretaraino. Horretaraino? Bai. Ederto! Ikusi notizabea. Korrika, guazen, behira zelako ekaitza. Guazen. Ekaitzak harrapatuko gaitu. Babesleku bat beharko dugu. Begira, hor kobazulo bat dago. Hortxe bertan, ezta? Bai. Zartuko gara baruna? Guazen. Sei ilun dago, gauz handirik ez dut ikusten. Ara, hor hartz bat dago. Egia da. Eta zaurituta dirudi. Zainduko dugu. Bai. Ia zauria garbitu behar diogu. Bai, nik betadine botako diot. Eta nik ondo igurtziko dut zonaldea. Ederto. Begira, ekartzen diogun janaria, gero eta hobeto jaten du. Bai, arrazoi duzu. Eta indartzen ari da jatearen eraginez. Horrela jarraitzen badu, berehala zendatuko da. Bai, hala da. Begira, pixkanaka ematen du zendatu dela. Bai, badirudi ja erabat osatuta dagoela, itzulotik ateratzen ari da, eta... That's all, folks.